Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan, lehenengo iratxe erbit izango dugu, tuerkaren, sexualitatearen eta bi hauek uztartzean egiten dituen tailerren inguruan hitz egiteko. Ondoren, Donostiako Zeatik Ez talde gazteko Beñat eta Izaro izango ditugu proiektuari buruz hitz egiteko. Horren aurretik, has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, baina 1822an, esklaboen matxinada prestatzen ari ziren Denmark Vesey eta beste zenbait herritar atxilotu zituzten Hego Karolinan, Ameriketako estatu batuetan. Denmark Vesey etzen esklaboa, herritar askea zen. Charleston hirian dagoeneko milaka herritar beltz inplikatuak ziren armak eginez, hiriari su-emana izatea eta esklabo matxinada abiatzea egotzi zioten ostean. Garai hartan AEB-etako 6. hiririk handienean. Norbaitek salatu zituen eta agintariek 35 pertsona urkatu zituzten. 1976ko egun berean, Etxarri Aranotzen 5 lagun hil ziren Espainiako militarrek praktika batzuetan urbasan lehertu gabe utzitako lehergailu baten erruz. Saturnino Luis Erdoziak mendien aurkitutako morteroa etxera eraman zuen, txatarra zelakoan eta garajean hau manipulatzen ari zen. Balarekin apaingarri bat egin nahi zuen eta mailu kolpe bat eman zionean lehertu egin zen. Momentuan bertan hiltzen bera. Bere seme Jose Luis baita aurreko bizilagunak ere, Segundo Maiza, Gloria Pejenaute eta Jesus Miguel Severio. Hasieran agintariek butano istripua izan zela esan zuten, baina mendian militarrek utzitako lehergailu gehiago aurkitu zituztenean, hipotesi horrek sinesgarritasuna galdu zuen. Etxea lehertuta eta senarra eta semea galduta, Saturninoren alargun Katalinari telegrama bat eta 25.000 pezeta helarazi zizkioten Espainiako armadatik, eta bere semeak gerora prentsan kontatu izan dudenez, dirua nahi zuten lekutik sar zezatela erantzun zien emakumeak. Urte gutxira, 84ko ekainaren 18an, Orgreabeko bataila izan zen greban zeuden mehatzarien eta Erresuma Batuko polizien artean. Meategira kamioiak eta eskirolak sartzea galarazi nahi zuten 5.000 grebalari egurtu zituzten zaldiz eta istiluen aurka jantzitako 6.500 poliziak. 100 gora zauritu eta 95 atxilotu zituzten. BBCk gertaeren ordena aldatu zuela frogatu izan da gerora, alegia harriak botatzen zituzten langileak erakutsi zituzten lehenik eta gero polizien jipoia alderantziz jaso arren. Greba historiko honetako inflexio puntuetako bat izan zen. 2015ko batzorde independente batek ebatzi zuen poliziaren partetik gehiegizko biolentzia, mehatzarien bortxa exageratuz kontakizun faltsua, atxilotuen aurkako salaketa faltsuak eta ofizialek babestutako kaltea izan zirela. Azkenik, 2018an, transexualitatea buruko gaixotasunen zerrendatik atera zuen Osasunaren munduko erakundeak. Eragileek aurrera pauso txikitzat hartu zuten, genero nahasmendu bezala sailkatu baitzuen homek. Bigarren katalogo horretan agertzeak, hala ere, osasun sistema publikoak baliabideak eskaintzea dakar, legez gaixotasun eta nahasmenduen tratamenduak baizik ez dira finantzatzen. Errepasatu dezagun aste honetako agenda. Asteazkenean ekainaren 17an, zahartzaroko trato txarren eta abusuaren kontzientziazioaren munduko eguna, 11etatik ordu batera Kondestableko zibiboxean, doan, baita ere, edukiera bete arte. Egun berean, paseo gidatua, Euskal pilotaren historia Iruñean, Javier Mangadoren eskutik, parlamentutik hasita, arratsaldeko 4etatik 6etara. Ostegunean, kantu eta hitza zikloaren barnean, Kaskezur taldearen kontzertu irekia izango da Oko plazan, arratsaldeko 8etan. Ostiralean, bisita gidatua, Sanferminak etxekoetarako, udaletxetik hasita, arratsaldeko 5etan. Larunbatean, kontzertu arkitektonikoa Kondestableko zibiboxean arratsaldeko 6:30. Eta azkenik, igandean, La Media San Fermin lasterketa. 21 kilometrokoa 10 laurden gutxitan, 10 kilometrokoa 11:30 eta 5 kilometrokoa 12:30. Orain, gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. 5.400 eskatzaile ari dira asteburu honetan leian 356 irakasle lanpostu lortzeko. Lehenengo puntuan, gaztelaniazko azterketak larunbatean izango dira eta euskarazkoak igandean. Bigarrenean, irakasleen kategorian 4.684 eskatzaile daude 280 plazetarako.
769 musika arte eta diseinuko 76 plazatarako lehian ari dira. Argazki nagusian, jaiak zaintzen dituztenei omenaldia. Bean, horiz, mutiloak jaien hasieran bere gaztetasuna aitortzen du. Azpian, Irene Bailo dokumental zinematografi queerak dio. Babes kolektiboa funtsezkoa da queer gisa ateratzeko. Eskuinean, epaileak Zapateroren aurkako frogak mantentzen ditu, baina neurri prebentiborik gabe. Ondoren, EAJak hauteskundeak eskatzen dizkio Sánchezi aurrekontuak huts egiten badu. Azkenik, BBVaren arabera komunitateak 1,8,8ko hazkundea izango duela aurre ikusten da aurten, eta 2,4 datorren urtean. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Epaileak kriminalitate zantzuak ikusten ditu Zapaterorengan, eta honek dena ukatzen du. Ez dio neurri prebentiborik ezartzen ospea publikoa delako. Presidente ohiak dio ez zuela plus ultra erreskatean parte hartu. 3 orduz deklaratu zuen eta bitxiei buruzko azalpenak ematea saihestu zuen. Irudi nagusian, su artifizial sanitarioak. Larrialdi zerbitzuak emango die hasiera urtengo San Fermin jaiei. Peko berrietan, ustelkeriaren aurkako fiskaltzak zigor prozedura hasi du obra publikoetako saileko abokatu baten aurkako mendekuagatik. Ondoan, sute arrisku handiak nekazaritza lanak mugatzen ditu. Goiko berrietan, mutiloak eta orkoienek hasiera eman diete jaiei. Ondoren, ezagutu Nafarroako txangoak Villafrankara. Azkenik, Gironaren igoera garrantzitsuak 10 urte bete ditu. Berria egunkarian aldiz, honela dio lerroburuak. Irani zigorrak kendu eta berreraikuntza finantzatzea onartu dute Ameriketako Estatu Batuek. Lehenengo puntuan, Suitzan sinatzekoak diren 14 puntuko memoranduma argitaratu du Etxe Zuriak. Bigarrenean, adostu dute Ameriketako Estatu Batuek tropak ingurune horretatik erretiratzea eta gerra Libanonere berehala gelditzea. Hirugarrenean, uranio aberastua entregatzea da Teheranen kontzesio bakarretakoa. Argazki nagusian, Jose Luis Rodríguez Zapatero Espainiako gobernu presidente ohia atzo, Auzitegi Nazionaletik ateratzen Madrilen. Honen titularrean, akusazioak ukatu ditu Zapaterok eta kautela neurririk gabe atera da auzitegitik. Plus ultraren erreskatearekin zerikusirik ez duela esan du Espainiako gobernu buru ohiak. Beheko berrietan, Pradalesek EH Bilduri. Publikoak ez du dena konpontzen eta ezin du dena gidatu. Ondoan, Andoaingo korapiloa askatzeko 150 milioi euroko lotune bat. Ondoren, abian da Frantziako Asamblean Korsikari autonomia aitortzeko prozesua. Jarraian, musikariei laguntzak emateko irizpideak gardenak izateko eskatu dute 126 eragilek. Goiko berrian, Christina White aidatu elkarteko presidenteak dio. Atzera egin dugu suizidioaren arretaren kontuan. Gara egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Memorandumak Iranen argudio nagusiak azaltzen ditu. Trump administrazioak bake akordioaren edukia filtratu zuen bart gauean. Eta akordio horrek Iranen agenda eta hizkuntza hartzen ditu, munduko mailako hondamendi ekonomikoa saihesteko beharrezkoa dela justifikatuz. Gaur sinatu liteke Suitzan. Argazki nagusian, Zapateroren irudiak Asamblea Nazionalean Sánchezen inguruko soka estutzen du. Jose Luis Rodríguez Zapatero Espainiako Auzitegi Nazionalean formalki auzipetua izan den lehen presidente ohia da. Aurrekoek saihestu zuten egoera kargu larriagoak izan arren. Azpian, osoko bilkura monografikoa Iñaki Iriondo EAJak eta PSek segurtasun ezinbestekoari buruzko EH Bilduren proposamen guztiak baztertzen dituzte. Estatutu marko propioa lortzeko negoziazio serioa eskatu dute medikuek. Ondoan, Joseba Ituarte Goenaga, Mexikoko selekzioko atezainen entrenatzaileak dio. Munduko kopan egotean nire ibilbidearen gerezia pastelaren gainean dago. Azpian, presoak. Lakuak martuteneko espetxe zaharrean atxikitako 230 lagunak zubietara eramaten ditu. Jarraian, turismoa. Bisitarientzako tasa onartu du Bizkaiak 2027an Gipuzkoak eta Arabak ere ezarriko dutena. Ondoan, komikia. Naparraren desagerpena fikziora jauzi egiten du Jon Alonsori eta Adur Larrearen marrazkiei esker.
Euskal Herria irratiari dagokionez, honela diote berriek. Azken Arrok jaialdiaren 24. edizioa, orain arteko kartel hoberenari errepasoa. Bihar abiatuko da Euskal Herriko erreferentziazko jaialdi handienetako batean bilakatu den Azken Arrok, Gasteizko Mendizabalan. Aurtengo karteldegian aurkituko ditugun taldeei errepasoa eman diete. Eskuineko berrietan, zapuzten joan den Euforia. Maria Castejon zinema adituarekin Euforia telesailarra kastatxuaren azken emanaldia aztertu dute. Apurtzaileak izan ziren lehenengo bi denboraldien ondoren, hirugarrenarekin ondorantz jodu superprodukzioak. Igor Sáenz Abarzuza, biolontxelo jotzailea, Nupeko musika irakaslea eta ikerlaria dugu. Irrintzi dorrera txeloa bizkarrean hartuta igo da. Elkarrizketa egin diote eta zenbait abesti eskaini ditu. Londresen erosi zuen. Enkante batean. 1714 urte ingurukoa den musika tresna berezi hau Austrian egina dago. Etxean beste zenbait biolontxelo dituela azaldu ditu. Kaixo eta ongi etorri gurera, Iratxe, zer moduz? Kaixo, Marcos, oso ondo daztu? Plazer bat hemen izatea, gaurkoan Iratxe Erbiti, gai nahiko kuriosoa, normalean akaso hainbeste hitz egiten ez den gai batzuen inguruan hitz egingo dugu, beraz, lehenengo pasako dizut hitza, Iratxe, zuk hobeto azaltzeko, nor zeran eta zer egiten duzun? Bueno, ni naiz Iratxe, eta 24 urte ditut, Donostikoa naiz, eta zer egiten dudan, pues bueno, hona etorri naiz pixka bat hitz egitera tuerkari buruz, ze, bueno, pues tuerk dantzatzen dut, eta baita pues pixka sexualitateari buruz, eta nire formakuntza como profesionala, akademikoarekin, pues nola bi mundu hauek pues nahaztu ditudan eta orain tailerrak ematen ari naiz, eta proiektuak pues antolatzen, eta hola. Baliteke sexualitatea dagoeneko ja pixka bat ohikoagoa izatea, sexualitatearen inguruan hitz egitea edo ikasketak izatea, tuerkagien oraindik ez dago hain mahai gainean jarrita ez dakit hori hitz egingo dugu gehiago, baina nola iritsi zinen bi mundu hauetan sartzera eta gero bi mundu hauek elkartzera? Nik uste dena izan zela oso naturalki, gutxinaka, eta nire interes pertsonalagatik. Osea, pues nola iritsi nintzen tuerkera, pues nik uste dut, duela 5 urte, eta nik lehenago ez nuen dantzarik egin, bakarrik gimnasia ritmikoa txikitan, eta hola, baina, kasu honetan, konfinamenduan, ikusi nun zen zer tuerka, eta buruan sartu zitzaidan, eta esan duen, hau egingo dut. Eta, nire ingurukoak, zerbait sartu zaio buruan, pasako zaio, baina nire egun, hau da niretzat, dantza hau, tal, eta hortikan, bere energia, musika, normalean reggaetoiarekin edo musika indartsuarekin dantzatzen dena, niri asko gustatzen zait eta asko mugitzen dit. Eta beste aldetik, pixka berdina, nera bezarotik neukan interesa feminismoan, sexualitatean eta hola. Eta hori nire bizitza pertsonalean, militantziatik egiten nuen ikasten eta hola. Eta ja batxillergoan zerbait aukeratu behar nuen. Eta esan nuen, saiatuko naiz bizitzen niri gustatzen zaidanarekin. Pixka bat egiteko eramangarriagoa, eta hortikan hasi nintzen lehenengo gizarte lanatik eta gero gutxinaka espezializatzen feminismoan eta orain sexualitatean. Hortaz gero sakonduko dugu gehiago, aipatu duzu 2021 inguruan, 2021 inguruan sartu zinela hor, sartu zitzaizula buruan tuerkarena. Bai. Nola sartzen zaizu zerbait horrela buruan lehendik akaso kontaktorik etzen nuen zerbait, nola iritsi zen zure gana? Egin zen, ez dakit zer ikusi nun, nik uste Instagramen bideoren bat, eta esan nun, zergatik ez, jarri nun YouTubeen klase tuer tal, eta ikusi nun klase bat, horrela grabatuta ordu bat, eta saiatu nintzen, eta esan nun, hau,
nik uste bai, egiteko aukera dudala, igual ez nun nire burua ikusten dantzaria edo koordinazioarekin, baina hau beste mundu bat zela, pelbisarekin, igual ja lehen egon pixka konektatuta horrekin, eta hasi nintzen interes bat sartzen zaizunean buruan, eta ikusten. Non daude tuer klaseak hemendikan, ez dakit zer, eta ikusten ditudan neskak normalean, ziren estetikaren gatik, musikaren gatik, hori guztia, esan nun, hau niretzat da, nire me pega, ez? Osea, hasieratik ja zerbait usaintzen zenuen, etzela soilik dantza bat zegoela zerbait gehiago erakurtzen zintuena. Bai, hori da, ze. Bueno, ni askotan kostatu zait izatea dantzaria naizela, oza, nik esaten nun, nik tuerk egiten dut, niretzen zen beste movida bat, ez zen, hip-hop egin dut eta gero probatuko eta zen bakarrik nahi dut hau, oza, niretzen zen beste energia bat, edo lagunekin egiten duzuna, tal, lagunekin pixka brometan hasten zarela eta guztiak daude, oso, ala, tal, motivazio horrekin, pixka emakumearen ideia txula eta hola, eta gero gutxinaka, hasi naiz beste dantza batzuk egiten, baina bai izan zen, eta uste hau dela zerbait askotan gertatzen dena, pertsona asko sartzen direna tuerkean, lehendikan dantzarik egin gabe. Osea, da niri gustatzen zait, bai feminismoaren ikuspegiaren gatik, lagunekin ipurdia erakusten dantzatzea espazio seguru batean, bai, hortikan zer mugitzen da, edo igual lehendikan egin duzunekin guztiz hautsi nahi duzula, eta, venga, ingo eta hau, eta dela pixka provokatzailea gizartean, ez? Zerbait dakazu hor nik uste. Espero zenuen 5 urte geroago oraindikan tuerka egiten jarraitzea eta gainera tailerrak ematen eta klaseak ematen? Nik uste baietz. Ez dakit segunetan izan zen, buruan sartu zitzaidala, baina hortikan ja esan nuen, jazta. Hau da, eta nik banekin ja dakizunean, bai, hau ez da pasako zaidan zerbait. Ni saiatuko naiz, niregatik bada, bai jarraituko dudala, egia da, batzutan zaila dela jarraitzea gauza hauekin, ze ez da, esan duzun bezala, ez dago mahai gainean, ez da oraindikan oso mainstream erraz egin dezakezula edozein lekutan, baina nire intentzioa nik uste, bai, duela 5 urte begiratuko banu oraingo iratzeari, zango nun, klaro. Logikoki. Bai. Oraintxe bertan aipatu duzu justo batetu behar nizuna, ez dela erreixa topatzea tuerka egiteko lekuak. Horrek bi galderetara eramaten hau, alde batetikan zertara eramaten zaitu horrek, eta bestaletikan, aztu gintzei galdera, ja. Baina, bueno, erantzun lehenengo zertara, hainbeste kostatzen badu tuerka egiteko lekuak topatzea, zer egiten duzu? Pilo bat mugitu. Eta, aldudan bezala apainatu, basikamente. Ni normalean egiten ditudan gauzak ez daude erraz aurkitzeko. Tuerkaz gain ere egiten dut pole dance takoiarekin, edo komentatu dudana, sexualitatea eta beti dira gaiak ez direna oso ohikoak, eta ja uste 2020tikan ja ohitu naizela, gauza hauek sartu behar zarela Instagramen, ez dakit non, eta bilatzen hortikan ikusten zer, eta ja egiten duzu pixka bat, nik esaten dut normalean tuerkan gaudenak, ja baki guzteintzu gehiago dauden tuerkean. Orduan ja daukazu ubikaturik eta hortikan ja egin behar duzuna da mugitzea. Orduan, ni hasi nintzen, non dago tuerk Iruñan ze, hemen ikasten ari nintzen, eta oso zaila egin zitzaidan bilatzea, eta gero ja probatzen duzu eta batek esaten dizu, hemen ematen dute tailer bat, eta hortikan ja nik egin dut Euskal Herritik, Espainia osotik, turrak. Eta bakarrik mugitzen naiz, eta nire etxean esaten dut. Banoa ez dakize irira klase batera. Eta nire zait inporta eta egiten ditut igual 2 ordu, egiteko klasea eta bueltatzen naiz. Eta horrela ibili bar gara beti. Eta zergatik oraindik ez daude hainbeste leku eta egin behar dira hainbeste kilometro klase batera juteko?
nik uste horrelako gauza berriak edo oraindikan kostatzen dela normalizatzea, beti daude hiri handietan, no? Adibidez Madrilen oso erraza da, eta jendea artistak eta holakoak beti joaten dira beste hiri handietara, eta badago ideia herri txikitan edo ez dela ondo aterako, eta batzutan oso ondo ateratzen da, baina beti dago ideia hau, eta basikamente hori, ze igual ez dago praktikatzen duen jende asko eta klaseak ematen ditun jende asko. Iruñan hemen aipatu duzu egon zinela ikasten eta topatu zenuela hemen tuerka egiteko leku bat. Hori izan zen pixka bat, zakit nola esan, hasiera finkatu bat bezala leku batean tuerka egiteko aukera izan zenuena? Bai, justo. Bai hasi nintzela lehenengo Iruñan klase batzuk egiten, baina ziren oso puntualki. Eta gero ja barruan sartu nintzenean, lagun batzuk esan zidaten hemen dago klase batzuk regularrak, zen ni bilatzen nula, ze hori normalean daukazu masterclass, ez dakize, baina aste guztietan izatea zerbait, eta izateko progreso bat, baina ben aurkitu nuen klase batzutan geroago izan zena anerk, elkarte bat, eta hor bai hasi nintzen talde bat osatzen, komunitate bat osatzen, eta juten klaseetara, eta izaten helburu batzuk, eta inkluso kompetizioetara juteko, eta hori nik uste izan dela, hortan benetan sartzeko eta benetan progreso bat ikusteko eta flexibilitatea, akrobaziak eta hori guztia lantzeko aukera. Pixka bat sakonduta tuerkean, gizarteak askotan tuerka ikusi dezake dantza soil bat bezala, gainera askotan aurri iritziekin baita ere, eta zuek aldiz antiarrazismoa ere sartzen duzue, feminismoa, queer ikuspegia, komunitatea, zergatik, nun dago diferentzia guzti hori? Bai, nik uste hori guztia nik hasieran inkluso ez nintzen kontziente, bai hasi nintzela feminismotik zerbait uste duzu hor dagoela, no? Porque badago ideia hau de, hauek dantzatzen dutenak estigma asko, ez dakize, eta zu ez, baina nire gorputza da badakizu hor dagoela zerbait, feminismoa, baina gero hasi nintzenean anerken, sobre todo izan zen, sustraiak ulertu nituela eta nondik datorren, ze dantza afrodescendente bat dela, antiarrazismotikan nola egin dezakezun dantzatzeko errespetatzen sustrai hauek, ze importantea den komunitatea egitea eta ez bakarrik ninoa klase honetara, bideo bat egiteko eta ideia enpresaria hau irakasle ikuspegia komunitatea ze hortikan dator, eta nire ustez hortikan ez baduzu lantzen guztiz deskontekstualizatzen da, eta adibidez oraintxe, niretzat hori da gauza importanteena, joateko klase batera edo irakasle bat aukeratzeko edo beste bat, eta nire proiektuan hori alde politiko hori egon behar da. Eskaini duzu eta hortik tiratuko dut. Tuerkaren jatorria, zein izan da tuerkak egin duen ibilbidea aipatu duzu, ascendentzia afroamerikarra duela, zein da egin duen bidea orain dagoen lekuan iritsi arte? Badago bidea, baina pixka bat laburtuta, hori sustraiak berez daude Afrikan, dantza hauek, Afrika ekialdeko kostan, Kosta de Marfil, esaten da hortik datorrela, dantza bat deitzen dela mapouka, egiten zela hori komunitatean, sexualitatea baina beste ez gure begiekin ikusten dugun bezala sexualitate esplizito bat edo erotikoa, pornografikoa, sino erritualak egiteko, gorputzarekin konektatzen eta hola. Eta gero hori da kolonizazioarekin iritsi ziren esklabizazioarekin eta guzti Amerika, Europara dantza hauek. Eta segun ze Amerikako ze lekuan, dantza bat sortu zen, ez? Tuerka konkretuki estatu batuetan, Nueva Orleansen sortu zen, hip-hop bezalako subkultura batetik, bounce deitzen dena,
eta hor, basikamente, gertatzen zena zen pertsona afroamerikar hauek, eta gero asko paper handia hartu zutela queer afroamerikarrak, emakumeak eta hola, pues, hauek hartzen zuten kontekstua zen oso arrotza ez, machismo, LGTB-fobia, marginalizatuak bizitzen ziren, eta egiten zutena da kalera atera, dantzatzera, ipurdia mugitzera, eta bere gorputza zelebratzera, eta pixka bat situazioaren aurrean postazuna edo bere mugimendua erakustea eta pixka bat inkomoda izatea besteengan, eta Occidenteko edo jende txuriarentzat hori zen gauza da super provokatibo, vulgar, zen oraindikan ustez horrela ikusten dela dantza hauek edo inkluso musika hauek edo reggaetoiarekin pasatzen den bezala, dela hori ez da dantza, hori ez da musika, hori da supersexuala eta ikusten gainera haientzat zen algo sexual guk uste dugun bezala, ez? Horrela egon ziren urte asko ez, baina mainstream bihurtu zenean, ze orain iritsi da honaino ez, izan zen normalean gertatzen den bezala, pertsona txuriak egin zutenean, en plan, ze guai da hau, ze cool, eta egin zuten, eta de repente ja mundu osoa ala, en plan, zer da hau, zer disruptibo, zer egiten nahi da, no seke, eta hor ez zen, momento de debate handia, Dios, hemen daude emakumeak dantzatzen ez dakize, baina baita ere modan jarri zen, hau interesgarria da. Baina realitatea da urteak ja egon zirela, hortikan, hori gertatu baino lehen, jende beltza, jende prekarizatua, queerrak egiten, baina hor, mainstream bihurtu arte ez zen interesgarria. Zuk uste duzu Iratxe, gizarteak orokorrean historia guzti hau ezagutuko balu aurre iritziak eta estigmak gutxiagutuko liratezkela? Nik uste baietz, ze adibidez niri hori gertatu zitzaidan ere. Nik hasi nintzen eta pixka bat hasieran nik uste zela beldur txike batekin, baina hau ondo dago, ze pentsatuko dute, eta ulertzen duzunean nondik datorren, esaten duzu, hau justo kontrakoa da, eta hor indarra hartzen duzu, hau da, justamente, eske ez da txarrezke errebindikazio bat da gainera, eta bilatzen duen baloreak, dira, errespetua, dibertsitatea, eta nik uste jendeak, adibidez, tailerretan honi buruz hitz egiten dudanean, pertsona asko ez dute ideiarik, eta aldatzen dute, inkluso altzatzen dutenak, gelditzen dira, ni noa pixka bat beldurrarekin, baina ikusten dut hau, eta nik uste kritikatzen dutenak jakingo balu, segurazki beste begi batekin ikusiko luketen edo ez. Hori, igual bere estigmarekin jarraitzen badute eta ez bazaie balore hauek importatzen, baina nik uste dut importantea dela, ze basikamente ez da ezagutzen. Aldatuko dugu pixkat gaiez, jungo gara zure beste arlora dela sexualitatea eta ikasketak. Gaur egunok pertsonago jarraitzen duzu ikasten, egin dituzu dagoeneko ikasketak, baina jarraitzen duzu ikasten orain zertan ari zera? Bai, orain nago egiten nire bigarren masterra dela sexologia Madrilen, joaten naizela semipresentzialki, nago Euskal Herria eta Madrid artean bizitzen, eta hor nabiltze, ja duela 2 edo 3 urte egin nun hemen Iruñan sexu heziketa, zela espezializazio bat eta kriston gustatu zitzaidan, orduan banekin geroago jarraituko nula master egiten eta horra joan naiz berdina, oso zaila da sexologia ikasketak egitea beste leku batean. Gogoan ditun, zuri galdera egiteko Iratxe, zer gertatzen zaio gizarteari sexualitatearekin? Gauza asko, egi esan. Depende ez, nik uste bi alde daudela, leku berdinetik datorrela, baina kontrakoak direla. Sexualitatea oraindik tabu izaten jarraitzen dula, ez?
Bai, orain hitz egiten da gehiago, sexualitate buruz, sexu eziketaren beharra, dibertsitatea, baina oraindik dago, arrastatzen dugu, kriston moralismoa, puritarismoak, eta orain berriro ez, bueltatzen ari direla ideia hau guztiak. Eta beste aldetik, dagoela gizartea baita hipersexualizatua, baina ez sexologiari edo sexu eziketari gustatuko litzaion bezala. Dena dago sexualitateari inguruan, ez? Baina sexualitate oso pornografiko mainstreama, bai, guztiok hitz egiten dugu, baina ez dugu benetan hitz egiten sexualitateari buruz, ikusten dugu iragargietan, ez dakize, pornografia pilo bat dago, baina oraindik ez da guk ulertzen dugun bezala ikusten sexualitatea. Hala ere, aipatu dituzun bi alderdi horiek ere ez dira kontra esan bat aldi berean? Bai, hori da, bai, guztiz. Da, ez da, leku guztietan dago, baina ez da hitz egiten. Orduan da, hobe izango zen, benetan, sexualitateari buruz hitz egitea, sexualitatea oso, ikuspuntu, oso batetik hitz egitea, zer den, eta ez bakarrik hipersexualizazioa eramaten gaitunaz, dela bakarrik erotikoa, ez? Genitalak eta ulertzea dela hori guztia, baina hori buruz hitz egiten dugunean, derrepente, beldurra ematen du, eta esaten dugu, guztiok daukagu hori buruan, baina ez dugu benetan mahai gainean jartzen, eta esaten, hitz egingo dugu honi buruz, eta ez da zer gertatzen. Eta zer gertatzen da, nola egiten dute bai sexualitateari buruz ez hitz egiteak edo hipersexualizazio horrek nola egiten du gure gorputzean, gure pertzepzioan, harremanetan? Nik uste gorputzean oso argi dagoela kanon estetikoak ez, baina eta igual tuerkean ere ikusten da, ze gustatzen zaigu, delako bai, sexuala eta zerbait dagor, arreta deitzen diguna, baina, eta gorputza ez, sexy sentitzea, ez dakize, baina aldi berean gorputzarekiko daukagu inseguritate asko, edo ez dugu gure gorputza ezagutzen, igual ez dugu inoiz pelbisa benetan ulertu edo mugitu, daukagu ez baina hau nik ezin dut, eta derrepente, esaten duzu, bai, guztiok egiten dugu tuerk lagunekin, pixka de broma ez dakize, baina ez gara benetan jarri postura batzuetan eta ulertzen zer gertatzen den gure pelbisarekin, eta nik uste pixkat hori gertatzen dela gorputza eta sexualitatearekin zerikusia daukan guztiarekin. Baukago ideia, baina ez gara gelditu zer gertatzen den pentsatzea. Zuk orain, bai sexualitatea bai tuerka, zure lanean elkartu egiten dituzu. Nola elkartzen dituzu? Zer egiten duzu bi gauza horiek elkartzeko nola elkartzen dira? Pixka bat esan dudan guztiarekin, fusionatzen dut alde politikoa ez, sustrai hauek eta ulertzea nondikan datorren eta bereziki gorputzean, gorputzaren kontzientzia eta gorputza entzutea, gorputza nabaritzea eta hori guztia atentzioa jarri ze askotan ere gertatzen da sexualitateari buruz gehiago hitz egiten ari dela, baina ez dugula gorputzera jaisten. Hemen gaude, baina ez dugu praktikoa egiten edo beldurra ematen digu gorputza mugitzea eta esploratzea. Eta basikamente egiten dudana da, alde teoriko bat gogoeta zer gertat hau guztia hitz egiten ari ganena, reflexioa, nola uste duzu sexualitateak eragiten duela zure gorputzan, normalean kontzientziazera zure pelbisari buruz, ez dakize, eta gero ja praktikoa, esplorazioa, gorputza komunikazio bezala erabiltzea, eta baita ere gorputza errebindikazio bezala ere ulertzea. Eta hortikan, korporilitate asko. Eta zer ikasi dezakegu gorputzera jaisten geranean? Gauza pilo bat. Nik planteatzen dudan bezala gorputza da
jakintza como eskuratzeko bide bat, pues, gizartean gertatzen den guztia, gure gorputzean ikus dezakegu, ze, pues, adibidez, gu hemen, okzidentean gaude, aldakak oso blokeaturik, gure postura, hori guztia, esploratzean ez dut zerbait gertatzen da hemen, zergatik hau ematen dit inseguritatea ez, eta zure gorputza konkretuki pertsonalean ze gertatzen zaio, igual hau lotxa ematen dizu, gertatzen da espazio okupatzen duzunean, eta baita ere komunikatzeko beste hitzak erabili ordez, nola komunikatu, nola espresatu, gure emozioak atera, igual dokazu, emozio asko sartuta eta ez dakizu nola kanporatu, askotan dantzatzea gustatzen zaizu musikarekin, askotan tuerka indarrarekin lotuta dago ez, daukazu hor emozio indartsu asko eta nahi duzu kanporatzea eta dantzatu eta ondoren sentitzea liberaturik eta gauza pilo bat. Lehen aipatu duzu baita ere, tailerretara lehenengo aldiz joaten diren pertsonak izaten dutela horrela pixkat beldurra edo sorpresa hartzen dutela. Zein izaten da lehenengo aldiz gerturatzen diren esperientzia eta zein izaten da zuen lana lehenengo aldiz datozen horiek lasai etortzeko eta lasai egoteko? Nik uste normalean etortzen direnak badaukate ideia bat tuerka, bai estigmak pixka alde batera utzi dituztela, baina ikusten da oso kuriosoa da adibidez arroparekin, ez? Ni ja dantzatzen dut pantaloi botz batekin, ez dakize, porque ja desexualizatu dut ipurdia eta guztia, niretzat da tresna bat, klaseetan da ikusten dugu demora guztian eta nire ez dite impactatzen eta pertsona tortzen direnak gehiago txandal, ez dakize, eta hori ikusten duzu oraindik ematen dula lotxa, ia biluzik edo ipurdia erakustea eta naiz eta dantza honetarako ikusi behar dela hobe eta ipurdia mugitzea, ikustea. Hori eta baita espazio okupatzeko beldurra, lehenengo hilaretan jendea ez da jartzen, esaten du nik ez dakit dantzatzen, nire super torpe, eta hori guztia hasieran nik egiten dudana da pixkat hitz egitea hemen espazio seguro bat egiten saiatuko garela, hau ez dela ondo egiteko edo bideo bat grabatzeko, ze ere daukagu usteet ideia bat dantza egin behar dela perfecto egiteko, ez? Ez dakize, edo igual akademiatik etortzen den ideia bat, hau lortu behar da, orduan nik ez dakit ez dut egingo. Eta benetan dantza dator dibertitzeko, ondo pasatzeko komunitatean, eta orduan pixka bat hau kentzea eta bakoitza bere mugimenduan abaritzea. Eta hor sartzen geha, dependez eta hierra, baina denbora gehiago baldin badaukat, egiten da inkluso meditazio edo igual pixkat itzali argia eta egitea zure mugimendua zuretzat. Eta ez zebestela igual, de repente, venga, pauso bat erakutsi eta jartzea hor aurrean, ja, segurazki pertsonak itxiko dira, orduan gutxinaka eta ja azkenean esatea, azkenean bai dantzatu tuerka konturatu gabe. Ze espazio falta dira Iratxe, gorputza lantzeko sexualitatea tuerka? Ze espazio, nik uste espazio zaindutak, espazio segura, ez zait gustatzen esatea espazio seguro, ze beti gerta daiteke zerbait edo beti dago zerbait errebisatzeko, baina hain arrotzak ez diren espazioak. Nik uste, adibidez orain egiten nagon tailerretan, Sare elkartean, da elkarte bat sexualitatea lantzen duna, akonpainamendutik, zainketatik, hor ja jendea badago ituta hau badakit hemen nire identitatea, nire gorputza errespetatuko dela, orduan ja igual animatzen zehala hau probatzera eta igual akademia batean gehiago izten da ja dantzatzen duten pertsonengan. Nik uste espazio guztietan egon behar dela eta bakoitzak ikusia, nik nahiago dut hemen probatzea edo igual nahi duzu bakarrik teknika ikastea eta dantzan sentatzea eta ondo dago, baina nik uste
jendearengan jendeak probatzeko, jendeari gerturatu behar zaiola eta leku hauetan, leku eros hauetan, pues errazago da. Pixkanaka bukatzen jungo gara, zeluzatzen ari gara Iratxe. Zein da datozen hilabete urtetarako daukazun plana edo baduzu proiektuak eskuartean edo egin nahiko zenuken zerbait? Bai, pues oraintxe bertan ditut ideia asko eta proiektu asko. Eta niri ideia da horrela jarraitzea, pues leku publiko politizatuak eta olakoak bilatzea eta nirekin baloreak partekatzen dituztenetan, pues nire propuestak egitea, bai Iruñan, bai Donostin edo, baita Madrilen atera zait zerbait, ni mugituko naiz ze orain aukera dakat. Eta pixka bat hortikan, orain sexologia egiten ari naizela, nire ideia da nire TFM-a, honi buruz egitea, eta gero, sakontzea, ikuste dut, arlo honetan egin daitezkela gauza oso guaiak eta oso interesgarriak. Orduan jarraitza hemendikan ere performance egitea ateratzen bada, irekita nago. Osongi. Zer esango zenioke edo nola konbentzituko zenuke norbait zure tailerretara gerturatzeko Iratxe? Nik uste jendeak, kuriositatea daukan jendeak ikusten duenean horrelako tailer bat dagoela leku eroso batean, ja animatzen dela pixka bat kostatzen dio, baina oso ondo oso ondo ateratzen nahi dira, ze jendeak badauka gogoak onerako zerbait egitea eta jendeak esaten dit, denbora askoz egon naiz hau bilatzen eta ez nintzen hau sartzen, ideia hor dago, eta hori nahiago dut konbentzitzea baino. Baina bai konbentzituko nun norbait baldin badauka gogoak, baina lotxe ematen dio edo bakarri joatea edo, nik animatuko nioke probatzera, ze adibidez bilatzea leku eroso bat, nire tailerretan ni saiatzen naiz hori erosoa izatea, gutxinaka, eta probatzea bertze gertatzen den. Eta segurazki gustatuko zaiola eta ideia asko aldatuko direla, eta bestela probatu duzu, eta jazta, eta baita edo zein adineko jendea edo generoa ez bakarrik emakumea, ze jendeak uste du hau emakumeentzat dela eta gainera genero guztietako jendeak praktikatzen zuen, eta pixkat ez pentsatzea ze espero den zutaz, eta bakarrik ipurdian mugitzera eta dantzatzera. Ipurdian mugitzen dezula aipatuta, azkeneko galdera. Zer esango zenioke oraindik tuerka aurreiritzi eta estigmekin ikusten duen pertsona bati? Nik esango nioke probatzea klase bat. Nik uste hori dela egin dezakedan gauzarik potenteena, zeban ikusiko dut dela kriston kirola, eduki bat duzula indarra, lantzen duzula akrobaziak, kontzientzia korporala, musikalitatea eta dela, basikamente, arte bat, eta kirola ere, eta gauza asko, eta baita sustraiak ezagutuko ditula, eta pixka bat uste alde batera ditun ideiak eta entzutea, dantzatzen duen jendea zergatik egiten duen, ze nola aldatu duen dantzatzen duenetik, eta zer esan nahi duten, eta gero ja, bakoitzak pentsatzea nahi duna, baina aukera ematea, pixka ezagutzea eta ez gelditzea, mainstreamean esaten dituzten ideiekin eta jazta. Listo, Iratxeren tailer batera denok orduan. Mi esker gureken gure eratortzeatik, Iratxe, ezakit bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenukeen? Nik uste gauza askotaz ja hitz egin dugula, baina bakarrik kuriositatea baldin baduzuela, probatzea edo bakarrik ezagutzea edo entrevista hau entzuten pixka bat ezagutuko dutela zer den hau eta beldurri gabe saiatzea gehiago ezagutzen edo. Osongi. Mi esker Iratxe, arrastoa jarraituko dizugu eta hurrengo batean ikusiko gera. Eskerrik asko. Tauri Xurialdean. Ostiralean bero egiten jarraituko du eta trumoiak jotzeko probabilitatea handiagoa izango da. Temperatura maksimoak pixka bat jetxi egingo dira, baina bero kontuekin jarraituko dugu.
Izan ere, barnealdeko leku askotan gaindituko dira 30 graduak. Kostaldean, ipar-haizea gailenduko da eta giroa freskoagoa izango da. Barnealdean, berriz, hego-ekialdeko haizea ibiliko da. Zerua lainotuta egongo da momentu askotan eta arratsaldetik aurrera zaparrada trumoitsu batzuk bota ditzake edozein txokotan, txingorra ere egin dezake. Kaixo, eta ongi etorri gurera, Beñat eta Izaro, zer moduz? Eskerrik asko, ondo, beroarekin, baina... Gero egiten du, bai, horrela da. Plazer bat zuek hemen izatea. Zeatik ez, zerate, zuek bakarrik ez, jende gehiago ere bai. Hitza pasako dizuet ja, hasi bezain pronto, zagutzen ez zaituztenei, zuen burua aurkezteko, nor da, zeatik ez? Bueno, gu zeatik ezteko bi kide gera, Izaro eta Beñat, eta falta zaizkigu beste lau, direla Telmo, June, Iker eta Miri. Eta zatik ez da, kasualitatez sortu genuen talde bat, azkenan Mirianek eta nik sortutakoa duela ja 2 urte, eta jundana pixkanaga, hemen gentuko zen ondo trompeta bat, trompeta, eta Iker ditu genion, gero bajo bat edo piano bat, hasieran Izaro pianoa zen, gero aldatu genuen, eta Izaro, eta gero de repente, June nik lehenago ezagutzen nuen, baina Mirianek ezagutu zuen unibertsitatean, kurtso bat edo errepikatu zuelako edo eta bar. Eta hor Mirianek esan zion, June, Mirian eta June dira hitz egiteko, ez dakatea arazorik hitz egiteko. Orduan denbora guztian hor tabarra sartzen, eta esan zion Mirianek ematen, ari gara talde bat sortzen, ezagutzen duzu norbait abesten duna eta gitarra jotzen duna, eta ezagitze, eta esan zion Junek. Ni. Eta orduan egun baten etorri zen saiatzera, eta ekarri zuen Telmo, eta horrela junda sortzen zatik ez, bai? Vale. Galdera egin behar izuen, izena nondik dator? Gainera, idazten duzu ea alderantziz jarriz, nondik dator izena? Hori izan zen debate nahiko luzea. Bai. Pasa genituen igual hilabeteak. Etortzetan norbait ideia batekin, eta igual, dakat ideia bat ez dakiz zer, eta betitzeko norbait esatzen zuena ez. Osea, ez. Eta azkenean okurritu zegoen zeatik ez, denok nahiko ados geunden, izan zen pixkat taldearen sorrera ere hortik dator, zeatik ez dugu hau egingo. Eta hori eta gero, eari buelta ematearena eta hori guztia izan da... Pura estetika. Bai, totalmente. Osea, gauza ere gerala 6, orduan gera 6 buru, eta orduan ados jartzea batzutan zaila da. Eta orduan esan genuen, egingo dugu hau, zeatik ez, egingo dugu bestea, zeatik ez. Eta esan genuen, zeatik ez. Eta horrela. Galdetu iteke edo, gogoratzen zaten nori bururatu zitzaren ideia? Igual Miriani? Bai, nik uste Miriani izan zara, bai. Nik uste Miriani eta gero esan genuen denok, venga, bai. Eta gira da hasieran kostatzen ditzaigula izenari egitea, baina ja gaur egun nik uste dela, jazta. Azkenen baita hobitzen zera. Hori da, bai, horregatik. Kontatu dezunagatik, Beñat, lagun arteko proiektu bat ere bada, agian denak hasieratik ez, baina, bat zeuden hor harremanak. Nola da talde baten dinamika barrutikan lagun artean egiten denean? Divertigarria. Bai, divertigarria eta ikasten dugu pilo bat ere bai besteen gandik. Osea, azkenean, June eta nik, June gorain gehiago, baina nik adibidez musikalki, ez dakat idearik ere ez, eta Izaro bai egin zuen konserbatorioa, Ikerrek trompetarekin eta orain musika ikasten ari da, orduan dena asko laguntzen du, Telmok ere solfeoa ikasi du pilo bat, eta Mirianek ere pixkanak ere bai ikasten du. Orduan dinamika da pixkat bat, denen artean laguntzea, eta bestei erakustea zuk daukazun hori edo. Askotan lagun artean igual ekiditen dira herrietak, bronkak, eztabaidak, norri izaten da zuen taldean mahai gainean ateratzen duen herrieta, esan duna, honi buruz egin behar dugu, gustatu ez gustatu. Nik uste pixkat denok. Bai. Osa, orokorrean Mire eta Junek gehiago, bai, hori bai. Berez, ikusten duguna esan dugu, bale, hitz egin behar da, baina gehienak esate dutena normalitzen dira Mirian eta June. Bai. Baina norbait ez dagoenean ados zerbaitekin, abesti batean zerbait ez azigu gustatzen, egia esan bai dagoela nahiko libertadea da, denok esateko bitu hau ez gustatzen. Eta gero eskertzen dela ere, bai, main gainean jartzea, horrela ja hitz egiten da eta jazta. Eta ja konpontzen da edo egiten da egin behar dena.
Zeatik ezen estiloari buruz, jendeari ez zaio gustatzen galdetzea ze genero egiten duten, orduan ez dizue galdetuko generoa, baina eskatuko dizut pixkat deskribatzea beste hitz batzuekin, nahi dezuen hitzekin, nahi dezuen modura, zen musika mota egiten duzuen. Gure musika mota da, hasierak ditu nahiko lasaiak. Denak. Hasieran gaztekena normalean piano batekin eta gero juten gara gauzak sartzen, baina gero musikaren, musika juten dijoan bitartean, goaz igotzen eta jeisten. Egia gerala bastante fan egitea zubiak edo, termoksatu zubiak, izatengo eta hau, eta jazta. Baina gera nahiko fan de, ben, eta hemen paroia, eta no seke, eta... Dugu paroia asko nik uste. Ze bilatzen duzu, abesti bat egiten duzuenean? Jendeari iristea igual, pixkat, eta... Nik uste eta beste guztiak ekatela igual pixkat baita trasfondo bat, edo nun baitetikan datuz denak akatik historia bat, eta azkenean hori bilatzea, jendeak lotzea igual bere esperientzi propioarekin, edo... Eta normalean, idazten dutenak normalean izaten dira June eta Miriam, eta normalean Junek esan da ere, askotan idazten du triste dagoenean edo gauzak bereziki ondo ez dijoazenean edo. Eta orduan hori, horrekin pixkat iristea eta transmititzea guk, igual musikan esango ez genuna, normalean esango ez genuna, igual musikaren bidez lortzen dutela edo beraien sentimenduak eta transmititzea. Zeatik ezen soinua ezaugarri bat izango, soinuak ezaugarri bat izango balu, zein izango litzake ezaugarri karakteristikoena? Pianoa. Nik uste dut gehien entzuten dara pianoa dela. Eta soinuak. Pianoari batzutan sartzizkiogu beste soinu batzuk, edo beste soinu batzuk. Baina gara diskontan indarra asko hartzen duela pianoa. Esan dut bezala, hasiera asko pianoarekin dira. Orduan nik uste pianoak hartzen duela indar gehiena. Zuk esan duzu baina aurreko galderan, esaneten ez dezuena, akaso abestiekin esaten dezuena, ez dakit hortik datorren zuen diskoaren izena, esan ez genuen izenekoa. Zer kontatzen du disko horrek? Disko horrek kontatzen du pixkat, gure penak, edo lehen esan den bezala, igual hitzez esango ez genuen hori. Eta hitz egiten du, gure barruan daramagun hori, horrek atera nahi dugun horri buruz. Igual esatera atrebitu etzerana, edo horrelako gauzak. Zein da abesti batek egiten duen bidea, zeatik ezen, lehenengo ideia sortzen den momentutik publikoak ikusten duen arte, zein izaten da, imaginatzen dut, abesti bakoitza bere bidea duela, baina zein izan daiteke bidea ohiko bat? Normalki, letrak askotan Junek, eta Mirianek ere bai, eta gero termo da melodikoagoa, termok igual sartzen dio melodiaren bat, eta gero igual lokalean aurkezten da, eta probatu baina sartzen ezakitzer, edo gero hemen trompeta bat, eta gero ezakitzer, eta nire hau ez gustatzen, eta pixkat igual oinarria ekartzen du norberak, eta lokalean jute gera pixkanaka denon artean forma baten. Eta behin osatu dagoela ere bai, jarraitzen dugu bueltak ematen. Esaten, igual hau zuzenean egin daiteke horrela, edo igual hau juten gara estudiora eta esaten dugu, ez. Adibidez, ispilu aurrean abestiarekin gertatu zitzaigun, gugindoa zen grabatzera ispilu aurrean, zen plan rock edo ez dakit zer. Grabatu genuen guztia, bidali zigun, grabatu zigun mutilak, eta esan genuen, ez, hau ez, hau ez dugu nahi. Eta orduan esan genuen, nahi dugu en plan flow Merina Gris esan genuen. Que, gaude oso urrutit ez, evidentemente. Baina egin genuen eta atera da gaur egun ispilu aurrean den abesti. Aipatu duzu grabaketa prozesua eta galdetuko dizuet, zer moduzkoa izan da grabaketa prozesua, okerez banago guztion lehenengoa izan dela. Oso prozesu polita, niri asko gustatzen zait, egia esan, oso ondo pasa dugu. Luzea, pasa genituen asteburu batzuk, igual 2 asteburu jarraian, asteburu guztia estudioan sartuta, baina hori oso polita izan da eta gauza asko aldatu ditugu. Jurgik lagundu duguna grabatzen, hemen sartu hau, hemen hobeto probatu honekin eta asko lagundu digu, eta gure artean ere nik oso ondo pasa dut. Askotan taldeek aipatzen dute sortzerako garaian edo grabatzerako garaian ez dutela jakiten esaten jazta, hau nahikoa da, hemen lortu dugu nahi duguna. Zuek
berdina esan dezakezue edo nahiko argi izan dezue iritsi zieratela nahi zenuten lekura? Guri egia esan, Jurgik esan digu askotan, jazta, horrela ondo dago. Ze egia da, gu joan ginen estudiora, abestia bukatu gabe sikiera. Esan genuen, bueno, goaz honekin eta abertze esaten dugun. Guk ez zenegan idearik ez, nola funtzionatzen zuen, zer grabatzen zen lehenengo, gero, zenbat korte, gero gainera metronomoarekin, guk ez dugu inoz metronomoarekin, dara fallo bastante handi bat. Eta orduan joan ginen, eta esan genuen, bueno, goaz horrela, eta ber. Eta esan zegoen Jurrek begira, horrela ondo, eta jazta, azte mazate buelta gehiago ematen, okero izango da, ez dakiz zer. Eta ben grabatu genula lehenengoa, esan genion Jurgiri, buah, Jurgi, bidali, no seke, nahi dugu entzun, eta esan zuen Jurrik, ez. Porque bestela hasiko zate, falloak aurkitzen, ez da ez gustatuko ez dakiz zer, eta dena ondo bukatu arte, ez dut ezer bidaliko. Eta orduan, bai izan da pixkat Jurgi, jarraitu duna edo gelditu gaituna bide hortan esan ez jazta, nahikoa, horrela. Eta eskerrak. Bai. Ze, grabaketa prozesuan, zeintzuk izan dira zuen edo sortu prozesuan zuen erreferenteak edo aipatu duzu Merina Gris, badakit kontzertuan jo izan duzuela Olain Ziarteren abestiren bat ere bai, ez dakit horiek izan diren zuen erreferentziak edo baino, zeintzuk izan dira zuen iturriak edo? Bai, gure Juneri eta bai Miriri eta bai Denoi ere bai, gustan zaigu pilo bat Olain Ziarte, Idoia ere bai, Izaro ere bai, eta askotan juten gera ere bai horren harira. Egia gero bakoitza dakala bere gustuak, ez niri Eskakitan, Marte Lasarte, Glaukoma ere bai asko gustatzen zait, Merina Gris ere bai. Baina, bai, oinarri baten edo gure referenteak izango ziren Olain Ziarte eta Idoia eta Izaro ere bai. Gainera askotan izan dute Junek ahots oso antzeko daukala Olaiarena, osea que, bai. Gaztea maketa lehiaketan ere parte hartu zenuten, parte hartu eta nahiko bukaera iritsi zineten. Zer moduzkoa izan da esperientzia? Oso ona. Oso urduri geunden. Izan zen gure lehenengo, denok batera egin genuna, lehenengo kontzertua. Eta hori gainera geunden hor bertan Jimmy Jassen kamerinoan, eta ikuste genituen besteak, eta jo genuen ez dakirun, eta gu hola... Bai, dara magu 10 urte eta gu, duela 5 hilabete juntatu ginen. Eta bai, eta izan zen, gainera esan zeguten genezkala 20 minutu edo, holako zerbait, saiatu ginen abesti batzuk mozten edo juntatzen. Eta gero azkarre egin genuen gainera. Bai, esan bai. Baina guretzako izan zen, apuntatu ginen txiripaz, esan zegulako justo Telmota june dira surfeko monitoreak, orduan surfeko ikasle bat zen Gazteako norbait, ez dakit nolaztan. Eta esan zuen, apuntatu, ez dakit, eta bale. Eta eman genuen kakapillo bat Instagramen eta bozkatu, eta derrepente iritzitzegun mezu bat esanez, zeate entzularen saria irazi dutena, egin noseke, eta gu. Claro, hori, sari bat eraman zenuten. Zer eman dizue Gaztean lehiaketan parte hartu izanak, Jimmy Jassen jo izanak, eta gainera sari bat eraman izanak? Hasteko jendea igual pixka bat enteratzea zein eran, hori pixka rekonozimendu hori, eta gero handikan baita lortu genituen, igual beste kontzertu batzuk ateratzea, edo igual ezagutzen dut ez norbait, adibidea jende bila, kontzertu bat jotzeko, horrelako gauzak ere eraman ekarri dizkigu. Eta lortu genuen ere bai, nik uste dela totxoena, manager bat. Manager bat, bai, guzti. Ikusi zuen hori, gaina ikusten dugu orain bideoa eta zen dugu, nola kontratu du gaitu, nola egin du lan gurekin, hau ikusita. Gero asuntoa da, junginela gure zirkora, izan zela izugarrizko kontzertua, eta hor juntzan ikustera publikoara edo estenan nola egiten dugun, eta hor ja esan zegoen hasi ginen kontaktuan eta orain gaudela nean ere bai, berarekin. Baina gauza handienan ikuste esperientziaz eta guzti hori aparte, manager bat lortu genuen. Ez da gutxi, Bai. Kontzertak aipatuta orain sartzen gara bizkaz zuzenekoetan, jende askok esaten du talde baten benetako nortasuna kontzertuetan ikusten dela. Zuek hau zaudete horrekin, nahiago dezue zuen diskoko zeatik ezen irudia edo zein da zuen iritzia? Nik nago guztiz ados horrekin. Nik uste talde batek disko baten edo entzuten aurrekoratik oso ondo egin dezakela, baina gero zuzeneko
aspergarri bat edo oso geldoa edo egiten baduzu, azkenean publikoa erortzen dela. Eta egia da gura bestiak ez direla inungo martxosoenak. Baina gu saiatzen ari gara orain, orain udaran bazkagu batzuk, ari gara saiatzen ahalik eta divertigarrien eta publikoa bai, azten goraka, gero agian pixkat bera, baina gero gure helburua da bukatzea goian eta ez zigotea hainbeste beraka bezala. Gora beraz gain, nolakoa da? Zeratik ezen zuzeneko bat, kontzertu bat? Nik uste baita sartzen ditugula diskoan ez dauden gauza batzuk, igual ja grabatuta dago diskoa, baina igual ensaio batean norbait hasten da improvisatzen, eta ez hori sartu, eta orduan kontzertu batean ere dakazu margen hori egiteko zerbait berria, edo baita publikoarekin jolasteko, edo horrelako gauzekin biltzeko, eta nik uste horrek divertigarria egiten duela. Nik uste dut juten gara oinarritikan, bestia denetikan pixkat areago. Eta horrek uste dut ere bai publikoak eskatuko dula, zer bestela egean, igual lo hartu ez dakit. Baina bai, uste dut saiatzen ari gara juten oinarritik aratago. Zein da zuzenekoan jotzea gehien gustatzen zaizuna beste, ikusi zaitu zedala leheno eztabaidatzen abesti inguruan? Jendak igual usteko dudala izpio aurrean, baina nik esango dut, niretzako igual errudena izan dituela. Bai, errudena edo etxeari ere zuzenan jotzeko oso daude. Eta gero nik uste dut orain, abesti berriak ateratzen ditugunan iritzi zaldatuko dugula, baina orain gozori. Eta zein uste duzu, publikoak gehien disfrutatzen duena? Hori nik uste dut izpio horrean. Bai, nik uste baiet. Ze azkenean, gazteako listan hori sartu zen, topoka bat gelditu zen, ez dagoenen egin da. Eta nik uste dut jendarentzako divertigarriena hori dela. Eta jotzeko ere bai divertigarria, ez? Egiten dugu gure showa edo azkenean ez daude gitarrak, orduan June eta Mirerentzako hori, mugimendu askoz gehiago da. Orduan horrek joku hori eman dezakero bai. Zuen saretan begiratuta ikusten da, kontzertu asko ez dituzuela eman, baina eman dituzuen kontzertuak izan direla, bereziak, ez direla edozein kontzertu izan. Zer eman dizue lehenengo esperientzia honetan jende aurrean jotzeak eta holtzara igotzeak? Igual, ohitura hori hartzea, jende aurrean jotzeko. Ze adibidez, badago jende igual holtza gainean esperientzia zuk adibidez dantzarekin eta, baino ni naiz egon holtza baten gainean nire bizitzan. Eta orain horrea igotzea eta jendea zuri begira, pixkat hala. Eta hori pixkanaka kontzertuak ematen ari geran bitartean, ohitzen ere ari gera hortara pixkat, eta hori da, udaran datozenekin, ber. Nik uste da, konfiantza eman digula. Eta beldurra kentzea horri. Azkenean, ni nago atzean baterian eta igual ez nago inorri guztien, baina egia aztu ez daudela aztutik eta mikrofono baten aurrean, igual konfiantza hori eta beldur hori kentzearen laguntza edo eman dula kontzertuetan jartzea. Ohitu zera eta jende horrean jontzera ia, ze badago jendea ez dela sekula ohitzen. Ez dakit, nik ustez baiet, ni bintzat pixkat bai, ni pixkat bai. Eta esango nuke taldekikeak ere azken aldian lasaiago dela, urbe adibidez, hasieran jartzetan oso urduri, eta azkenekotan, pixka lasaiago egon da bera baita, ez dakit. Pixkanaka baiet. Konfiantza hartzen ari gerala eta pixkanakak beldur hori kentzen ari gerala. Eman dituzuen kontzertuen artean, badaukazue baten bat bereziki gogoratzen dezuena edo, bakoitza bere arrazoiengatik, baina baduzue horrela baten bat kutxunagoa besteak baino? Niretzako igual, gure zirkoa edo daba-daba. Nik berdin esan baten. Ze azkenan izan dira, igual familiarragoak, junginan daba-daba batera, zegoen beteta, eta aurpegi gehienak ezagunak. Familia, lagunak, eta guretzako ere izan zen pixkat bereziagoa. Eta zirkoko ere bai izan zen oso polita. Puesta de estena hori izan zen oso polita eta zirkoaren estenatokia eta dena izan zen oso polita eta aparte tratatu zegutela. Argiak eta ere jarri zizkiguten eta izan zen. Muginen egun bat lehenago gauzak probatzera, tratatu zeguten super ondo. Bat aukeratu beharko bat zen dute? Zagit. Nik bat eskatu dizu eta bi esan izan. Nik igual zirkoarekin giltzen naiz. Bai, ni igual ere bai. Ados. Euskeraz sortzen dituzu abestiak. Hori aukeraketa bat izan da, naturalki sortu den gauza bat, edo... Ikusten zerbait naturala izan dela. Azkenean,
denon ama hizkuntza da euskera, eta orduan, leheno beinatek esatezuna, zure sentimenduak edo adirazterako garaian, erosoena edo, hori da. Eta igual horrela ateratzen dira gauzak. Eta erderaz ustez saiatu direla, Mirian eta June, eta... Bai, eta ez da oso atera. Ez da, ez da egun bai, jazta. Aurrera, euskerarekin atope. Bai. Zer moduz ikusten dezue gaur egun euskal musikaren eszena? Gero ez da hobeto nik uste. Bai, nik uste indarra hartzen nahi dela. Bai, ari gara, gu bezala, beste hainbat talde sortzen ari dira, eta ari dira aurrera pausak ematen, baina nik uste gero ez eta hobeto. Bai, nik uste hobeto. Oraindik gehiora iritsi bar gara, baina nik uste aurrera pausak ematen ari gara. Zer falta da? Igual... Ez da igual taldearen zerbait, o taldeen zerbait nik uste dela publikoak aukera gehiago ematea euskal musikari beraien belarrietan sartzeko edo beraien barnean sartzeko. Oraindik entzuten da hori, hanik euskarazko musika ez da gustatzen eta euskarazko musika ez da genero bat. Daude musika mota pila bat euskaraz baita. Orduan hori, aukera hori igual. Zuek egiten duzuen musika estiloarentzako badago lekua, ez denan? Bai, nik uste behetz. Azkenean gure erreferenteak ere, Olaia, Idoia, eta, lehen ez dugu esan, baina Mugan ere. Azkenean dena dakagu, gu saiatzen gera, kopiatzen edo kakotxa askoren artean, baina juten gara gure eredu horren atzetik eta pixkat jarraitzen hori. Hori nik uste, tokia daukagula eta toki gehiago egingo dugula. Eta gazte bezala, erresa da talde bat hastea, gainera gazte izan da, ez 30, 40 urteko lana duen pertsonatek, zuek bezalako gazte batzuentzako, erresa da talde bat sortzea, hastea, ensaiatzea, lehenengo lan bat ateratzea? Bueno, erresa ez, baina laguntza esente eduki dugu. Laguntza pilo bat eduki dugu. Inguruko jende asko, guk lehenengo kontzertutan esate genuen, eske materiala ez da gurea. Ez dakagu gure ezer, porque claro, hori esate dezuna, gure indikan ikaslea gera, eta hori baditugu igual lan batzuk, baina hori edo ume bat zaintzen, edo udaran zerbait, orduan ez dakagu dirua ez da erosteko ezakitzen material oraindik. Orduan, hori asko eskertu da ingurukoak eman diguten laguntza, eta hori, eta gogoa jartzea. Bai, guk uste ere bai, hasieratik jarri dugula tiston gogoa hortan. Nik sortu genuenan Mirianetan nik esan duen Miriani, ez motibatuz, musika ez da joan azkar, askoz lasaiagoa dena, zaila da iristea ez da gizte talde iritsien tokira, eta de repente 5 hilabetetara gaude Aste Nagusiko piraten azoka baten jotzen, izan zala justo zu eta Iker Etxegoen, eta izan zen nola zerbait improvisau eta txikia, eta gerora jasan genuen, diskoa grabatuko dugu. Detxo izan zen pixkat, egun batean gaurkoratzen ez lokalean geunden, eta genituen abesti batzuk jaitsi da, eta mirik esan du, grabatzera goaz. Eta denok gehitu ginen pixkat, itxoin pixkat, oraindik itxi behar dira, hartu zuen telefonoa, deitu zuen, eta estudioa joan ginen horrego hilabetean. Eta nik uste behar izan zela publikoak transmititu zigun, bai dakazu ez zerbait. Eta bai, eta esan genuen, orain bai. Ze pixka duen igual beldurrarekin de, ateratzen badugu eta... Eta ez zain nire gustatzen. Ez dugu, guretzako egin dugu eta jazta. Baina nik uste azokan hortan jotzaren aukera izan zala publikoak esan zegoen, oso ondo egin dezute eta izan zala nik egin un ton base batekin, piano bat eta bi gitarra, ez zegoen ez gehiago. Eta erantzuna izan dezu ez, lehen aztu komentatzea, baina badituzue kontzertuak udaran, ez dakit zenbat aipatu daitezken edo ez, baina nik galdetu behar dizuet, ze kontzertu dituzue udaran? Oraingoz aipatu daiteken bakarra da, Carmengo Jaietan, Donostiko Carmengo Jaietan Gorkaian joko dugun bat, dela guretzako potentea, eta garrantzitsua ere bai. Zer gainera justo Mirian Erasmusen dago, orduan justo dator, dakagu aukeran saiatzeko pixkat eta jagoaz kontzertura. Horta da udarako lehenengoa, orduan guretzako da oso garrantzitsua eta aparte,
dara magula ja Carmen Mojetan Bai, parrandan 15 urtetatik, ateratzen 5 urte, eta ikusi ditugu gure talde gustokoak hor, eta Bai. gu gaude hor. Guretzako da Bai. oso handia, bai. Bai. Bueno, aprobetxatu beharko daukazuen denbora tarte gutxi hori asko saiatzeko. Bai, horrela. Hori asmoa. Ze momentutan dago orain zeatik ez? Orain dago sorkuntza momentu baten, nik Bai. uste dut. Vale. Bai. Ze hori, justo Miriam Erasmusen egonda, aprobetxatu dugu gauza berriak sortzeko. Bai, Miriam ere bai egonda abestia bidaltzen, eta gongera komunikatzen. Baina nik uste dagoela sorkuntza prozesu baten, eta nik aurrekoan galetu nioen termori, aurrekoan izan diteke duela hilabete. Baina esan nion, eta zenbat abesti bat zean, no seke, eta esan zean, disko berrirako igual ditugu 9. Eta Eske. esan, 9? Ja? Bai. Duela urte bete eta genuen disko bat. Eta orduan, hori, gaude, saldo 9, baina, klaro, mamartzari forma eta guzti hori. Baina, Bai. udalako kontzertuan nik uste bat o bi joko ditugula. Bai, bat eman Sorpresa sartuko txiki bat ditugu. bestela, Bai. pare bat nik uste dut joko ditugula. Orduan Bai. esan dezakegu, espero dezakegula, zeatik ezen bigarren lan bat. Bai. Bai. Vale, osartzen zerate dataren bat ematera, edo urteren bat, edo... Urren urtean zehar Bai. igual bai, baino... Osea, nik uste dut... Datariko denik anez. Uste duguna baino lehenago aterako dugula. Bai, nik uste dut. Baina, ez goaz presarekin, goaz lasai eta aber nola joan dena. Bai, gauzak izten oraindik. Talde bezala, badezue helburu edo ametxen bat? Ba, nik uste dut goazela pixkat ikusten, Bai, aber zer ateratzen den, eta hori oraindik june izan ezik, beste denok oraindik karreran gaude. Bai, eta Eta ametxen bat, ez dakit, ja duela errelako finalean jo genuen. Bai, eski, hori ja izan zen. Ba ez dakit. Baina ametsa bezala, areto garrantzitsuetan jotzea, edo Bai. zerbait hola potente egitea, eta nire amets pertsonala piratetan jotzea. Donosteko piratetan jotzea, bai. Bai, horrelako zerbait. Ibilbide, motza dezuen arren, galdetu behar izuet, non ikusten dezu zuen burua, edo non gustatuko litzaizuek egotea 5 urte barru? Ba, niri momentuz gustatuko litzateke jarraitzea, Bai, taldearen, nik uste jarraituko dugula. Nik uste baietz. Baina 5 urte barru, bai, nik uste jarraituko dugula. Eta nun, hori ja ezin da jakin, ez dakit. Ja. Ez dakit. Ba, igual euskal eszenan edo toki gehiago egiten, edo toki gehiago ukitzen, eta gure izena edo alba da, aratago iristen. Ba, izan bat egitea. Baina bai, nik uste dut, 5 urte barru ere egongo berala hemen tabarra ematen, eta ber. Bukatzeko pare bat galdera, lehenengoa zer esango zeniokete zure bezalako gazte bati talde bat sortu nahi du, edo ez daukan norekin, beldurra ematen dio, lotxa ematen dio, ez dauka dirurik, zer esango zeniokete, zer gomendio emango zeniokete? Bilatu beti dago jendea, jende desente dabil musika munduan, eta hori, galdetu, ze beti dago norbait prest hortarako, eta inkluso beste taldeekin hitz egin edo kontaktatu laguntza eskatzeko. Osea, hori nik uste dut, inkluso guri orain norbait da baldin badatu, bai, dakazute sobran, amplioa bezakura biltzen bat, hartu, eta horrela, osea, nik uste dut mundu guztia dagoela prest laguntzeko horrelako gauzetan. Eta egin. Bai. Argi baldin badukazu edo egin. Eta gero ja, gure egia da, zorte auki dugulako eta ondo ateraelako. Gaizki ateratzen bada, begira, dakazu zuretzako eta egin ez zerbait, eta pertsonala da, eta jazta. Baina egin, ze gero ez dakizu nola etorriko den guztia. Guk ere genekan beldur hori hasieran. Eta pentsatzen genuen igual, bakarrik nik uste nuen nire kuadrillakoei ere ez zitzaela gustatuko. Eta erbende eukidet kuadrillan izugarrizko harrera, joaz kontzertu guztitara. Lehenengo filan dira. Nire kuadri bat nahiko atzean jartzen dira, direlako 20, orduan okupatzen dute dena. Baina bai, egin. Ez dakizu nori gustatuko duzu, nori ez, eta... Aukera baldin bakazu egiteko... Gogo baldin badakazu, nahiz eta jendeari ez gustatu, bitu egin duzu, grabatu zu disko bat, eta zuretzako. Dentro de lo malo zuretzako, eta jazta. Norbait konbentzitu beharko bazen dute, adibidez, lehen esaten ez? Eske nik euskal musika ez entzuten, ez gustatzen, nola konbentzituko zenukete esateko zerdik ez entzun behar duela? Galdera ona, Bai, oso galdera ona.
Igual pertsona erabera, segun ze musika mota entzuten duen Bai. eta tal, gauza bat edo Eta- bestera gutxi edo ez dakit. Eta benetan zerbait sentitu nahi baldin badezu, Bai. entzun. Adibidez, orain abesti berri batekin bidali genuen taldetikan, eta Mirianek kanpotikan Juneri berehala deitu zion esanez. June, zergatik letra hau, zergatik abesti hau eski iritsi zait, Bai. sentituet nire barnean ez dakit zer. Bai. Orduan, hori, horrelako zerbait sentitu nahi baldin badezu edo... Eta aukera bat emateko. Aukera, bai, hori da. Entzun zatik ez, eta ber gustan zaizu. Mi esker bi etortzeagatik, ez dakit Zuei. bukatu baino lehen beste zerbait aipatu nahiko zenuketen. Hori, udaran egongo berala toki askotan, laizter anuntziatuko dugula daukagun... Egitarau guztia. Bai, egitaragoa edo gira edo... delakoa. Eta ilusioz gaudela, gogoz, eta udara hartzeko eta egiteko... Eta udara berezi bat egiteko. Disfrutatu udarako kontzertuekin, jakin nahi duenak sareetan behiratzeko, esango dituzu leku gehiago. Beraz, hurrengo arte bikote. Mi esker. Ireki zeure negozioa martxan dagoen baten abantailekin. Negozio bat ireki nahi duten pertsonak eta bere esku aldatu nahi dutenak elkartzen ditugu. Laboral Kutxa. Hau izan da gaurko saioa. Mila esker gurekin egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.